Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Heldu den asteburuan urriaren 16 eta 17an 2020 eta 2021eko Nafarra oineza ospatuko da Lizarran. Koronavirusak 0 kasu eragin ditu Nafarroko adinekoen egoitzetan. Aldezarreko ekimenak pandemia dela eta jarritako terrazak kentzeko eta aldezarreko maila deitzeko eskatu du. Nafarroan, 80.000 persona bizi dira pobrezia egoeran, pobreziaren eta bazterketaren aurkako sarearen datuen arabera. Nafarroko herritarren 80%ak LGTBI personen eskubidei babesa ematen die. Espartza Galarretik Getze Galarrera doan errepidearen obrak hasi dira 1.400.000 euroko inbertsioarekin. Landa garapenak 1.200.000 euro baino gehiago ordaintzen ditu nekazari gazteak instalatzeko. Buztintxuriko udal kiroldegi berria energiaren ikuspuntutik pabiloi adimendun jasangarri eta eraginkor handia izanen da. Iruñak bidegorrietan segurtasuna hobetu du 176 elkargunetan seinale horizontalak indartuta. Datorren asteburuan urriaren 16 eta 17an 2020 eta 2021eko Nafarro oineza ospatuko da Lizarran. Heldu den asteburuan urriaren 16 eta 17an 2020 eta 2021eko Nafarra oineza ospatuko da Lizarran. Besta bikoitza izanen da, pasaden urtean pandemiaren gogortasuna zela eta ezin baitzen ospatu eta urten irrika bikoitzarekin hartu dute antolatzailek berriz ere martxan jartzeko erronka. Antolakuntzako zenbait partaidek eskainitako prentsaurrekoan eman zituzten xehetasunak. 2 urtez lanean aritu ostean, azken txanpan sartu gara. Urriaren 16 eta 17an Ega ibaiaren hiriburuak Lizarra ikastolak antolatutako Nafarroa oinez jaia hartuko du eta. Edizio honetarako, ekitaldia pandemiak markatutako egoeratara egokitu behar izan da. Hasteko, iaz, festa bertan bera usteko erabaki triste hartu behar izan genuen. Testuinguruak nahita ez horrela behar zuelako. Beraz, ezin izan genion ikastetxearen 50. urteurrenaren ospakizunari merezitako amaiera bikaina eman. Hala ere, orain dela 2 urte Lizarra ikastolaren Nafarroa oinez abian jarri zenetik, gelditu gabe ibili gara ekimenarra aurrera ateratzeko. Horregatik, urriaren 16 eta 17ko asteburua ailegatzeko irrikitan gaude. Ikastolen jai berriaz gozatu ahal izateko eta urtebete geroago, ikastolaren 5 hamarkadak ospatu ahal izateko. Aurten, hitzordua ez da aurrekoak bezalakoa izango. Koronavirusari lotutako murrizketen desagerpenak Nafarroa oinezentzat berri ona izan bada ere, horrek jardueren antolaketa erraztu duelako, asteburu horretan burutsu jokatzeko deia egin nahi dugu. Errespetua eta zuhurtzia ezinbestekoak izango dira. Festara etortzen diren guztiek oso argi izan beharko dute zein den egoera eta tentu ibili. Azpimarratu nahi dugu aurten inoiz baino gehiago, ezinbestekoa dela parte hartzaileek erabateko erantzunkizunez joka dezaten. Bai? Azkenean, guk planteatu dugun Nafarro oinez, eta hori ikusiko dugu, Nafarro oinez honek beste formato bat izanen du, txikia, eta denok dakigu zein egoeratan gauden, denok dakigu momentu honetan osasun baldintzak zein diren, eta nola askatasun gehiago eman den, baina ikusi behar dugu ere, edo ohartu behar gara ere, zer diseinuarekin jokatzen dugun, ez? Eta orduan guretzat oso importantea da erantzunkizunez jokatzea, eta hori guretzat lehentasuna da, ez? Hor daukagu lelo hori, ez? Ongi pasatu gabe, eta inoiz baino gehiago, ikusi dut indarrean jarri behar dugula lelo hori. Inoiz baino gehiago esaten dugu, errespetuz jokatu behar dugu, gure buruarekiko, ondoan ditugun lagunekiko, eta nola ez, inguruarekiko, ez? Modu honetan arituz gero, ziur gaude,
geure segurtasuna eta gainerako parte hartzaileen segurtasuna zainduko ditugula, ez. Esaten genuen, ez, aurten jaiak formato txikia izango du, apalagoa izango da, xumeagoa izango da, ez da ohiko nafarroinez bat izanen, baina, bueno, 100 laguntzailek eta voluntarioek ilusio eta maitasuna handiz eraikitakoa da, bale? Etengabe, aldakorra izan den egoera batera egokitu den hezkuntza proiektu baten alde eginez. Honako hau, ikastolek babesten duten auzolanaren isla da, eta baita euskal kultura eta hizkuntza zabaltzeko duen erantzunkizunarena ere. Modu honetan, hasteko egun bakarrean, Unaik aipatu den moduan, egun bakarrean ospatu beharrean, 2 egunetan ospatuko dugu, urriaren 16 eta 17an, larunbata eta igandea. Formato txikian dela esaten dugunean, esaten ari gara, aurten ez dela ohiko ibilbiderik egonen, ez dela trafiko planik egonen, ez ditugula ohiko sarrerak aurkituko, eta hortaz, nafarroinezera etortzen diren lagun guztiek aukera izango dute Lizarran barna libreki mugitzeko. Modu honetan, saiatuko gara jende pilaketak ekiditen. Honela, 2021ko Nafarroinezen egitaraua, Lizarrako 7 espazio ezberdinetan, hemen dauzkagun 7 espazio ezberdinetan burutuko dira. Urriaren 16an, larunbatarekin, Foru eta Santiago enparantzatan, eta urriaren 17an, igandearekin, Ikastola, Los Llanos Parkea, Remontibal pilotalekua, Zezen plaza eta Los Llanos kulturaguneko lorategiak batuko dira aurreko 2 plaza hoiei. Pandemia aurretik ezagutu ditugun ohiko nafarroinezetan jendearen presentziak euskararekiko eta ikastolekiko berotasun hori bermatzen zuen, ez? Eta markatutako helburuak lortzeko, elkartasuna adierazteko eta ekonomikoki ere gauzatzeko aukera eskaintzen zuen festak berak eta egun horrek berak, ez? Lizarra ikastolan, Nafarroinez abian jarri genuenean, helburu batzuk markatu genituen. Batetik, euskara esteiherrian bultzatzea, bestetik ikastola proiektua indartu, auzolana gizarteratu, 50. urteurrena, ikastolaren 50. urteurrena ospatu, eta aurreskola tokiz aldatu. Formato txiki honek ez du ohiko jende pilaketa izanen, baina gauden tokian egonda ere, Nafarroinez lagundu dezakegu. Eta presentziak ematen duen berotasun horretan parte hartzen ez badugu ere, elkartasuna eta laguntza hori emateko edo ematea posible izango da Nafarroinez webgunean sartuta, nafarroinez.eus webgunean sartuta, edo zuzenean bizum bitartez. Bizumeko eman atalean, hor Nafarroinez aurkitu dezakezue, eta modu horretan hortik ere bidera daiteke laguntza hori, Lizarrara jungabe ere. Eta, bueno, nola ez, beti irekiak gaude mezu goxoak jasotzeko, hori azkenean egia da, izan dira 2 urte luzeak, izan dira 2 urte zailak, azkeneko hilabetetan, lehenago esan dudan moduan, jun behar izan dugu pixkat eraikitzen baldintzen baitan Nafarroinez bat, eta azkenean, pues bueno, uste genuen festa ospatzeko beharra zegoela, guk kapitulu hori ere itxi behar genuen, eta nik uste dut Nafarroako ikastolok behar dugula, gizarteari eskaini, baina beti ere zuhurtzia handiz jokatzea eskatzen dugu, eta bueno, aukerak daude Lizarrara etorri gabe ere, Lizarra etorrita edo Lizarra etorri gabe ere, aukerak daude proiektuarekin kolaboratzeko. COVID-19ak 0 kasu eragin ditu Nafarroako adinekoen egoitzetan. Txertoaren 3. dosia eman zaie zentro horietan bizi diren herritar guztiei. Eskubide Sozialen Departamentuak jakinarazi duenez, atzo ostegunea ez zegoen koronavirus kasu aktiborik Nafarroko adinekoen zentroetan, gaixo zeuden 2 pertsona bakarren alta epidemiologikoarekin. Pandemiaren 5. olatua gainditzuta jotzen da Foru Erkidegoko zentroen sare osoan. Txertoaren 3. dosia eman zaie zentro horietan bizi diren herritar guztiei. Alde Zaharreko ekimenak pandemia dela eta jarritako terraza kentzeko eta Alde Zaharreko mahaia deitzeko eskatu du.
Ostalaritza txiki askorentzat pandemia garaian euren negozioak irekita mantentzea hilala biziko kontua zenaren jakitun, Aldezarreko bizilagunek euren espazio publikoaren zati handi bat utzi dute hilabete askotan terraza jartzeko. Iruñeko udaletik uneoro ziurtatu dute hoiek behin-behinekoak zirela. Denbora tarte honetan, terraza kopurua bikoiztu eta terrazari gabeko plazak erdira jaitsi dira. Salbuespen egoera baten aurrean, auzokidek salbuespenezko neurriak onartu zituzten. Baina behin murrizketa bukatuta, egoerak bere horretara itzuli behar du, hori adostu baitzuten inplikatutako parte guztiek. Azken hilabeteotan, Aldezarreko bizilagunen elkar bizitza eta bizi baldintzak nabarmen okertu dira. Espazio publikoaren merkantilizazioa, zarata, zikinkeria, masifikazioa, kriminalizazioa eta gazteriarekiko jazarpenak bideratu beharreko errealitate bat marrazten dute. Horretarako Aldezarreko ekimenak Iruñeko udalari eskatu dio Aldezarreko mahaia deitu dezan, inplikatutako agente guztiak elkartzeko organoa baita. Horrela, elkar bizitzan eta pertsonak erdigunean jarriko dituen auzo eredu batera jo ahal izateko. Nafarroan 80.000 pertsona bizi dira pobrezia egoeran, pobreziaren eta bazterketaren aurkako sarearen datuen arabera. Caritasek grafikoki adierazi du 3,5 sadar bizi dira txirotasunean Nafarroa garaian. 3 sadar eta erdi pertsona bizi dira pobrezian Nafarroan. Hori da grafikoki pobreziaren eta bazterketaren aurkako sareak irudikatu digun Nafarroko pobreziaren argazkia. Zehazki Nafarroan 80.000 pertsona bizi dira pobrezia egoeran. Pandemia hasi zenetik Espainian 2 milioi pertsona gehiago bizi dira pobreza larrian. Caritasen datuak dira, zehazki Espainian 85 sadar bete jende pobre bizi da. Pobreziaren eta gizarte bazterketaren kontrako Nafarroko sareak urria pobreziaren kontrako hilabeterako prestatutako programazioa aurkeztu du. Pobreziaren inguruko begirada ezberdinak 6 jarduera ezberdinak. Programatutako ekitaldiak urriaren 7an abiatu ziren, una mirada diferente erakusketaren inaugurazioarekin, non Unai Beroiz argazki kazetariaren erretratuei esker 14 zaurgarritasun egoera konplexu ezagutu ahal izan dira. Erakusketa Tuterako Unibertsitatean Eskegiko urriaren 7tik 26 bitartean. Hurrengo astean, urriak 14an, Derecho a la vivienda de la lucha a la regulación solasaldia martxan jarriko da, non Kataluniako Sindikat de Llogaters sindikatuaren esperientzia ezagutu ahal izango da. Etxe bizitzaren alokairua arautzeko legearen bultzatzaileak izan baitira. Urriak 14a plazara izango da, 6:30 Artika 32an Iruñan. Hurrengo eguneko goizean urriaren 15an, 21. sarearen jardunaldia ospatuko da oraingontan legediaren arabera gizarteratzean molda daitekela aztertuko da, eta alderantziz gizartearen eta komunitatearen ikuspegitik legeria alda daitekela. Leyes para combatir la desigualdad izango da jardunaldiaren izenburua. Hau Condestable Zibibosan izango da ekitaldia eta Sebastia Sarasa soziologoa, Gema Mañu gizarte langilea eta Sindikat de Llogaters Barcelonako pertsona ezberdinak parte hartuko dute. Asteburuan urriaren 16an pobreziaren eta gizarte bazterketaren aurkako Nafarroko sareak gizarte entitateen plataformako beste elkartekin batera Reas Cermi eta Nafarroko gobernuz kanpoko erakunden koordinatzailea kontra la pobreza, la diversidad es riqueza erakusketan parte hartuko dute. Hau autobus geltoki zarrean izanen da. Bestetik, estrategias para luchar contra la pobreza en el medio rural tailerra martxan jarriko dute Peraltako kulturretxean urriak 28an, landa pobreziari aurre egiteko erronkei eta alternatibei buruz hausnartzeko eta hoiei aurre egiteko estrategiak bilatzeko eguna. Besteak beste Itziar Gomez Nafarroko Gobernuko Landagarapeneko eta Ingurumeneko Kontseilaria eta Juan Carlos Castillo Nafarroko Udal eta Kontzejoen Federazioko lehendakariak izango dira bertan. Nafarroako herritarren 80%ak LGTBI+ pertsonen eskubidei babesa ematen die. Eskubide sozialen departamentuko errealitate sozialaren behatokiak egindako Nafarroako diskriminazioaren inguruko pertzepzioak eta jarduerak txostenetik ateratako ondorioetako bat da.
Nafarroko herritarren 80% ados dago sexu bereko bi pertsona ezkondu ahal izatearekin, bai eta homosexualek seme-alabak izatearekin ere, modu biologikoan edo adopzioaren bidez. Era berean, inkestatutako pertsonen 85,4%ak oso edo nahiko ados dago pertsona transexual edo transgenero batek bere izena eta dokumentazioa aldatu ahal izatearekin, bere sexu edo genero identitatera egokitzeko. Soilik 0,9%ak adierazi du deseroso dela auzokide gisa LGTBI pertsonak izatea. Eskubide Sozialen Departamentuko Errealitate Sozialaren behatokiak egindako Nafarroko diskriminazioaren inguruko pertzepzioak eta jarduerak txostenetik ateratako ondorioetako bat da. Herrilan Departamentuak 250.000 euroren truke nazional 6.840 errepidetik Murtxanterako sarbidea hobetuko duen birbilgune baten eraikuntza esleitu du. 2 hilabete eta erdiko iraupena duten lanek garraio publikoaren geralekua birkokatzea barne hartzen dute inguruko bide segurtasuneko arazoak konpontzeko. Lurralde Kohesiorako Departamentuak herri-lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez 250.516 euroan esleitu ditu Murtxanteko biribilgune berria eraikitzeko lanak herrirako sarbidea, NA 600-840 errepidetik hobetuko duena. 2 hilabete eta erdiko iraupena duten lanek garraio publikoaren geralekua birkokatzea barne hartzen dute inguruko bide segurtasuneko arazoak konpontzeko. Landa garapenak 1,2 milioi euro baino gehiago ordaintzen ditu nekazari gazteak instalatzeko. Laguntza horien helburua belaunaldien arteko erreleboa bermatzea eta nekazaritza sektorearen jarduera landa ingurunean sustatzea da. Landa garapeneko zuzendaritza nagusiak 1.211.000 euro ordaindu dizkie 75 onuradunei, 2014-2020 aldirako Nafarroko landa garapeneko programaren esparruan nekazari gazteak instalatzeko. Iazko deialdiari dagozkion laguntzen lehen urtekoaren ordainketa eta FEDER funtsek 65%an konfinantzatuta. Laguntza guztira 2.524.768 eurokoak dira. Laguntza hoien helburua belaunaldien arteko erreleboa bermatzea eta nekazaritza sektorearen jarduera landa ingurunean sustatzea da. Buztintxuriko udal kiroldegi berria energiaren ikuspuntutik pabiloi adimendun jasangarri eta eraginkor handia izanen da. Tokiko gobernu batzarrak OMR-ki esleitu dio proiektuaren idazketa eta ia 4.000 metro karratuko azalerako eraikuntza lanen zuzendaritza. Buztintxuriko kiroldegi publiko berria eraikin trinko eta irisgarri izanen da ia 4.000 metro karratukoa. Inguruan lorategi eremu bat izanen du eta sarrera nagusia aterpe baten bitartez Victor Eusa kalean egonen da, lursailaren eremu lauenean. Eraikinaren irudiak 3 sabai leiho handi izanen ditu bereizgarri, ipar-mendebalderantz orientatuta. Azpiegitura horrek izanen duen 1.686 metro karratuko pista nagusia zeharkako 3 pistatan zatitzen halko da, eta sabai leiho hiekin bat etorriko dira. Atzo goizean Fermin Alonso proiektu estrategikoetako mugikortasuneko eta jasangarritasuneko zinegotzi ordezkariak prentsaurrekan aurkeztu ditu OMARK enpresak diseinatutako proposamenaren ildo orokorrak. Tokiko gobernu batzarrak ostegunean esleitu du azken proiektua idazteko kontratua eta behar izatera hiriko azpiegitura berri hori eraikitzeko lanen zuzendaritza. Esleipenaren azken zenbatekoak 256.840 euro jo du. Buztintxuriko kiroldegia hiriko 9. udal kiroldegia izanen da. Arrosadia, Azpilagaina, Ermitagaina, Ezkaba, Jose Maria Iribarren, Mendillorri Arrotxapea eta Sanduzelaikoarekin batera. Barruan paseorako eraztun bat izanen du, publikoari irekia edo partidak hasi aintzinetik berotzeko eta erabilera anitzeko 2 areto handi eta 260 ikuslerentzako armaila izanen ditu. Auzoko ikastetxetatik gertu dagoenez, ikasleak erraz sartuko dira azpiegiturara gorputz hezkuntzako eskolak eta eskolako kirol jarduerak egiteko.
Eta gainerako udal kiroldegietan bezala, gunetara sartzeko sistema bat egonen da, kirol entitaten, hau da federazioak eta klubak, auzo elkarten eta banakako eskaeren bitartez. Iruñeak bidegorrietan segurtasuna hobetu du 176 elkargunetan seinale horizontalak indartuta. Bizikleten pasabideak margotu dira hiri guztian barna, ibilgailu motordunen gidariei bizikletek lehentasuna dutela ohartarazten dietenak. Iruñeko udala pintura gorriz egindako seinalaztapen lanak amaitzen ari da, 176 bizikletendako pasabideetan, hoiek errepidearen batekin gurutzatzen diren puntuetan. Segurtasun neurri pasibo bada ibilgailu motordunen gidariei toki horretatik bidegorri bat igarotzen dela ohartarazteko. Pasabide hoiek oinezkoen pasabidekin batera joan ohi dira eta modu horretan, pintura gorria seinalaztapen horizontalaren diseinuan bertan sartzen da. Sistema hori martxan jartzeak dituen eragina eta kostuak murriztuta. Urriaren amaierarako bizikleta espaloiak edo bidegorriak elkartu eta semafororik ez duten hiriko bizikleten pasabide guztiek kolore gorriz nabarmendutako seinale horizontalak izanen dituzte. 110 puntu horiek martxan jartzeko lanek 50.000 euroko aurrekontua dute. Ondoren, seinalaztapen lanak eginen dira semaforoz erregulatuko pasabideetan. Lehenbiziko fase honetan pasabide gehien seinalaztatutako diren auzoa Lezkairu izanen da, izan ere duela gutxi eraiki eta bidegorri asko garatu denez, ezaugarri hoietako 57 elkargune ditu. Hoiez gain, 15 pasabide margotzen ari dira Buztintxurin, 9 Iturrama eta Arrotxapea auzoetan eta 8 Txantrean. Mota hoietako pasabideak ere badituzten eta hilabete amaierarako seinalaztatuta izanen dituzten beste auzo batzuk honako hauek dira. Milagrosa, Azpilagaina, Ermitagaina, Mendebaldea eta Sanduzelai. Iruñeko udaleko mugikortasun zerbitzuak seinale mota hoien alde egin duen apustuak segurtasun emaitzak lortzen ditu koste baxuan eta hirian martxan jartzen ari diren bidegorri tarte berri guztietan dauden pasabideetara ere hedatzen ari da. Hori horrela irtenbide hori topatu daiteke Pio 12. etorbideko 20 puntutan. Armadako eta Baionako etorbidetako ziklo sarearen tarteko 14, Jango Asi Miranda kaleko 3, Santa Egraziako bidegorriko 2 eta Julian Gaiarre kaleko beste batean. Egun Arrotxapeko Bernardino Tirapu kaleko bidegorria garatzen eta egokitzen ari da, zeinak pintura gorriz horizontalki seinalazutako 11 pasabide izanen baititu. Eta Barañaingo etorbideko etorkizuneko bidegorriak, Europako plazaren eta Nafarroko etorbidearen artean beste 5 izanen ditu. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte.